sortzaileen ekimenez sortu zen ahotsenea. Erakusmaiek osatzen zuten azoka ordura arte. Liburuak eta diskoak mailetan eta postu haien bestaldean zeuden sortzaileak. Azokaari hankak atera zitzaizkion. Sortzaileak eta kulturzaleak plaza berean elkartzen zituen Durangoko azokak, eta ahotseneak idazlek eta musikariek besapean zekarten produktu hura zergatik, zertarako eta zelan egite zuten azaltzeko plaza ekarri zuen. Euskarazko sorkuntzari txoko berezitua emateko Durangoko azokaren barruan. Ordutik ahotsenea zubia da. Kulturzaleak eta sortzaileak harremanetan jarriz eta bien arteko distantzia laburtuz. Datorren urtean 15 urte beteko dira sortu zenetik eta orduko arrazoiek bere horretan diraute. Zubilana egiten jarraituko dugu. Sorkuntzara erakarriz jendea protagonisten sortze prozesua zein den ezagutu dezaten, hitzak eta doinuak josteko dauden moduak ikus ditzaten, sortzailearen ajeak zeintzuk diren eta batez ere ikusgarritasun gutxi duten horiei argia ematen.